Haupa, kaixo guztioi. Bueno, bigarren bideo honetan higidura parabolikoarekin jarraituko dugu. Bideo honen helburu nagusienetariko bat izango da ikusia zelan kalkulatzen den higidura paraboliko batean altura maximoa. Izatez, altura maximoa ia ariketa guztietan eskatuko dizuete. Horretaz aparte, bideo honetan ikusiko dugu higidura parabolikoko ariketak, zenolako pausuak jarraitu behar ditugun edozein ariketa, mota honetako edozein ariketa ebasteko. Ikusten duzuenez, hemen daukagu ariketa bat, esaten diguna, pelota bat lurretik jaurti da, 10 metro segunduko abiadurarekin, lurrarekin 30 graduko angelua osatuz. Zein izango da pelotak lortuko duen altuera maximoa lurrera iritsi aurretik. Beraz, lortu behar du altuera maxima. Hau bezalako ariketak egiteko urrengo pausua jarraitu beharko ditugu. Hasiko gara, gure problema adierazteko irudi edo eskematxo bat egiten, ondoren jasoko ditugu zeintzu diren problemako datuak, gero kalkulatuko ditugu hasierako abiaduraren osagai horizontala eta vertikala, ondoren aurreko bideoan ikusitako ekuazio orokor guztiak jarriko ditugu, eta behin datuak ditugunean gehi ekuazio orokorrak, horietatik lortuko ditugu gure igikariaren, kasu honetan gure pelotaren higidura ekuazioak. Eta azkenik ikusiko dugu ariketak eskatzen digun, ariketak ematen digun balduntza. Kasu honetan altuera maximoa lortzeko. Beraz, pauso guzti hauek edozein sinematikako baino edozein higidura parabolikoko ariketa batean erabili ditugu. Eta bideoren helburu izango da zelan erabili pausu hauek, hau bezalako ariketa bat ebasteko. Esan bezala, lehenengo pausua irudia izango da. Irudia egiteko, bakarrik da gero ariketa egiterakoan hau askotan erabiliko dugu. Daukagu ardatz horizontala, ardatz vertikala, pelota beti jarriko dugu bi ardatzak elkarre ebakitzen diren puntu horretan, gure igikariak kasu honetan pelota. Eta esaten digute hasierako abiadura bat daukala. Gainera esaten digute lurrarekin 30 graduko angelua osatzen duela. Lehenengo gauza importantea. Ez badigute esaten ea horizontalarekin edo vertikalarekin egiten duen, guk onartuko dugu beti dagoela ber. Ez badigute esaten, gu onartuko dugu ematen diguten angelua horizontalarekin osatzen duela. Beraz, alfa izango dira 30 gradu. Horretaz aparte esaten digute hasierako abiadura direla 10 metro segundu. Eta hau egiterekin nahiko izango genuke guri irudia ondo adierazteko. Orain datuak jaso behar ditugu. Hemen jarraitut normalean kalkulatzen ditugun datuak. Isa 0, ia ariketa guztietan ez esatagatik, isa 0 izango da 0. Zergaitik gure ardatzak jarriko ditugu beti pelotaren gainean. Beraz, pelota betiziko da isa berdin 0 balio duen posiziotik. Hau izango da isa 0 berdin 0. Beraz, nola gu hori egin dezakegun, ia ariketa guztietan isa 0 izango da 0. I0 ez da beti 0 izango. I0, pelota lurretik hasten denez, bere hasierako altura 0 izango da. Aldiz, ez dakit eraikin batetik edo beste non baitetik agazten bada, bere hasierako posizioa beste bat izango zen, baina gure kasuan 0 izango da. Hasierako abiadura datua da, eta zaten dugute direla 10 metro zati segundu. Hau da, gezitxo hau balio duenak. Eta azkenik, esaten dugute alfa, horizontalekin sortzen duen angelua direla 30 gradu. Baina zuzenean kalkulatuko dugu zenbat den sinu alfa eta kosinu alfa. Ariketan zehar landuko ditugulako. Sinu alfa kalkulagailuarekin, kasu honetan, sinu 30 kalkulagailuarekin egiten dugu, kontuz graduetan jarri behar duzula eta ez gradianetan, eman behar dizue 0,5. Eta kosinu 30 egiten dugunean, kosinu 30 gradu, honek ematen dugu gutxi gara 0,87 hirugarren zenbakia borobiltzen baduzue. Orain hirugarren pausunetan, lortu behar dugu hasierako abiaduraren osagai horizontala eta vertikala. Irudikatzen badugu, alde batetik daukagu osagai horizontala dena V0 azpi isa, eta beste alde batetik daukagu osagai vertikala dela V0 azpi. Aurreko bideoan azaltzen dut V0 azpi isa izango dela V0 bider kosinu kasu honetan 30 gradu, eta beste izango dela V0 i berdin V0 bider sinu 30 gradu, eta horrela geratuko litzateke. Alde batetik, osagai horizontal izango da hasierako abiadura bider kosinua, 8,7 metro segunduko, eta vertikala izango da pixkat txikiago 5 metro segunduko. Zergaitik 30 gradu badauzka, gezi hau honek esaten nahi du, dagoela berago, lurretik gertuago, vertikaletik baino. Horregatik izango da handiagoa osagai horizontala.
Laugarren pausuan, ekuazio orokorrak jarri behar ditugu, hauek dire egidura parabolikoaren ekuazio orokorrak, posizio horizontala, abiadura horizontala, posizio vertikala eta abiadura vertikala. Aurreko bideoan azaltzen dut nondik datosten ekuazio hauek, beraz ulertzen ez badituzue, aurreko bideora joa barko duzue. Eta orain egin barko duguna izango da, hemen dauzkagun datu guztiak, hemen sartu barko ditugu eta lortuko ditugu gure egidura ekuazioak. Beraz, lehenengo ekuaziorekin hasten gara, isa, jarriko kolore urdina hobeto, vale. Isa izango da, isa berdin, isa azpi 0, kasu honetan 0 dela, gehi, hau, v0 kosinu alfa, hemen kalkulatuta daukagu, 30 gradurekin beraz, 8,7. 0 gehi, 8,7 bider t. Hau da, isa berdin, 8,7 bider t. Egun gauzatxo bat hobeto adierazteko, bale? Isa, parentesi artean, metrotan egongo da adierazita, beraz da, 8,7 bider t. Eta hemendik ateratzen diren gauza guztiak, metrotan egongo dira adierazita. V azpi isa, hau da, abiadura horizontala, kasu honetan izango da, 8,7. Beraz, geratzen zain horrela, V azpi isa, metro segundutan, izango da, 8,7. Konstantea da. Ez da inoz aldatuko. Egidura parabolikoan, abiadura horizontala beti da konstantea. I izango da, hasierako posizioa, hasierako altura, kasu honetan 0 dena, 0 gehi bost bider t, hau v0 sinu alfa hemen kalkulatu dugu eta bost eman digu, beraz bakarrik t jarri barko dugu, bost bider t, ken, eta ja, horrezkatzen dugu, jeren balioa dela 9,8, zati bi, 4,9, kasu honetan gertzen dorla. Ken lau koma bederatzi t karratu. Azkenengo zati hau ia beti izango da minus lau koma bederatzi t karratu. Beraz, i metrotan neurtuko duguna, altuera izango da bost t ken lau koma bederatzi t karratu. Eta azkenik, abiadura vertikala izango da bost, aurreko kausuan azaldu dudan bezala, minus bederatzi koma sortzi t. Abiadura metro segundutan berdin bost ken bederatzi koma sortzi t. Hau hemen jarri barrean bukaran jarri zakezue, bai, baina batzuetan hor liatzen zarete, ez dakizue biderkatzen dagoenez, horregatik jarri ditut parentesi artean. Beraz, hemen jarri ditugunak dira gure bat, bi, hiru eta lau igidura ekuazioak. Bale, bau geratzen da. Daukagu alde batetik irudia, lagungarria egongo zaiguna, eta beste alde batetik igidura ekuazioak. Emandako aurreko lau pausuak, batez ere 2, 3 eta 4, dira gure igidura ekuazioak, horizontala, abiadura horizontala, altuera eta abiadura vertikala lortzeko. Lau ekuazio hauek lortzen ditugunean, jasi gaitezke ariketa egiten. Beraz, mekanika hartu behar duzue hauek lortzen. Ni guantatzen dizuet beti laurak lortzea, eta gero ikusi zeintzuk erabili behar dituzuen eta zeintzuk ez. Ariketaren baldintza, datuan beti agertzen da enuntziatuan zerbait lortzeko, kasunetan altuera maksimoa. Eta zuek ulertu behar duzue altuera maksimoak eskututa daukan baldintza. Imaginatu daukagula pelota bat. Eta jaurtitzen dugula gora, eta gero bera etortzen dela. Vale. Zein izango da hemen daukadan baldintza? Sinematikako ariketetan azaltzen dut. Azkenan hemen goian gertatzen dena da pelota, justo goien dagoenean, 0 abiadura izango duela. Geldirik geratuko da, eta gero berriz ere abiatuko dela beruntz. Zer gertatzen da igidura parabolikoan? Antzerako zerbait, horrelako zerbait egiten du, eta begiratzen badugu zer den hemen gertatzen dena, abiadura horizontala konstantea da. Beti izango da berdina, 8,7. Hemen goian, egongo da momentu bat, zeinetan abiadura horizontala egongo den, baina, abiadura horizontala egongo da, baina, abiadura vertikala ez da egongo. 0 balio duelako hemen bezala. Beraz, altura maksimoa kalkulatu behar dugunean, esartzen zaigun baldintza, beti da abiadura vertikala 0 izatea. Eta baldintza honekin, kasu honetan ekuazioa erabili behar dugu, abiadura vertikala laugarren ekuazioak ematen dit. Hau berdin 0 egiten dudanean, lortuko dut zenbat denbora behar duen pelota bere altuera maksimora. Fijatzen bazarete, altuera maksimoa lortzeko abiadura vertikala 0 izan behar da, laugarren ekuazioa abiadura vertikala erabiltzen dugu, 0 balio duena, egin duguna da
abiadura vertikalaren ekuazio berdin 0 egitea, eta basten badugu ekuazioa, hau aldatzen dut bestaldera, positibo bihurtzen da, gero hau zatitzen eramaten dut, bai? Eta tartzen zaigu denbora dela 0,51 segundu. Hau da, 0,51 segundu pasatu denean, pelota izango dugu bere altuera maksimoan. Baina galdera ez da zenbat denbora behar duen altuera maksimoa heltzeko, baizik eta zein den bere altuera maksimoa. Eta altuerak neurtzeko hirugarren ekuazio daukagu. Hirugarren ekuazioak esango digu edozein unetan non dagoen zein alturetan dagoen pelota. Nora gu badakigu t berdin 0,51 segundu denean goian egongo den, t hau sartzen dugu ekuazio honen barruan eta honek adieraziko dugu zein den altuera maksimoa. Ikusten dugunez, altuera maksimoa lortzeko, bere ekuazioan ezarri ditugu t aurretik lortutako denbora, ezta? 5 bider 0,51 ken 4,9 eta orain denbora karratura egin behar da. Hau kalkulako gai horrekin eginez gero, hau ematen dizue, hau karratura bider 0,9, 1,27 eta kenketa eginez gero ematen digu 1,28 eta hau metrotan egon behar du. Beraz, hau da gure altuera maksimoa. Eta hau da, ariketak hasieran eskatzen ziguna.